Hostia. Pixo dauka, Bai. Zuek noiz ikusi duzue? Polita dago, Bai. Bueno, ni Madrilua naiz, eta naiz eta kalekume izan, 22 urtekin edo hasi nintzen baratze zain, eta hango proiektu kolektibo, nekazal munduan, eta hasi nintzen, agroekologia munduan, eta hasiari begirada jartzen. Bai, ni Bartzelonakoa. Duela 14 urte Euskal Herrira jin nintzen, eta duela 12 urte gaude Luzaideko etxalde batean, eta orduan parte hartzen dut Nafarroko Asisarean, eta duela 11 urte koordinatzen dut Kristinania Fundazioko Hazien Artxiboa. Orduan, kelo dago funtsa ekoizpen arloan, gero tokatzen zaio hitzaldiak botatzen, eta horrelako sentsibilizazio lana, baina ni bereziki argiki nago sentsibilizazio lana edo ikerketa parte hartzaidean edo... Liburu hortan zer dagoen, ikusten duzuen pisuduna, gauza asko ditu. Nik esango nuke, hasteko, badaka agroekologia ikuspuntua, hortik abiatzen geha, badakala begirada Euskal Herrira, zen guk hemen egiten dugu lan, eta hemen bizia, eta naiz eta kanpotarra izan, gero eta lotura gehiago dakagu, eta jende kurioso eta interesatutak, eta baita daka keska, egungo panorama nola dagoen, krisi ekologikoen aldetik eta ekonomia aldetik eta multinazionaleren menpekotasuna eta horri begirada bat botatzen dugu eta azaltzeko, zen gai nahiko konplexua da eta komeni da azalaratzea. Nik pentsatzen dut baita Baratzak ez dutenentzat aukera, paregabekoa dela liburua ikusteko nola laborari batek bere buruan ditu hainbat ezagutza, eta laborari moderno bat, gaur egungo laborari batek nola nahasten du iturri ezberdinetako ezagutzak, kultura popularra eta tradizionalago, kultura modernoago, teknikoago, manualetan, baina hemen duguna da laborari batek egin duna. Laborari profesional bat, gazte bat, ekologiko bat, hori atera da laborari batetik gauaz idatzen zuna, hori. Bere baratzatik, bere oiotegitik eta bukatzen zenean jardunaldia, eguneko jardunaldia, orduan gauaz, hemen, Beizamako Lehendaberri baserrian idatzitako liburu bat. Hori nik uste dut beste eskuliburuekin edo beste liburuekin konparatuz kriston balio bat da, eta ziurrenik errandudan bezala baratza ez dutenei igual baita interesante. Argazkiak kristonak dira. Ederrak dira, zoragarriak. Hau ematen dio liburuari beste mai bat. Eta guretzako, Daniren argazkikin kontatzea, kriston aukera paregabea izan da. Zen didaktikoki oso importantea da. Eta estetikoki, zer esan, argazki ederrak. Nik adibidez, usagariaren hasi hau kosta egin zait errekonozitzea. Nila badakiz, hainbeste denbora pasadeten Danikin argazkik ikusten, eta hau simple biztan ezin dela ikusi horrela. Zu ikusten zu, ale beltz bat eta punto.
baina daude hasi batzuk benetan ederrak direla. Gakoa da jakitea zein den momentuan nun hasia dago hartzeko ja baratzatik. Eta hori planteatzeun con los portagranos, fitxa bakoitzak dakar portagranos bat. Hemen ikusten da azelga baten nola bukatu behar da zikloan baratzan gu ja hartzeko eta garbitu eta ontziratu eta dana. Eta hori oso importantea da eta hori edo nor liburua ezin dala bilau. Eta hemen kultibo bakoitza daka bere portagranosen argazkia, bere hasin argazkia eta bere loren argazkia. Eta hori altzor bada. Zer da hasi bat ni ez dakit, baina gu hasi ginen baratza, zen ulertzen gendun baratza erresistentziako gune bat bezala, ez? Sistema bat kontsumitzaile hutsa nahi gaitu kontra egiteko, baratza zan gure gunea, ez? Hasi ginenen zentzu horri bilatzen genuen. Eta hasian ugalketa nik behintzat ikusten dut como erresistentzia hori areagotu egiten da, ez? Sakondu egiten da eta bihurtzen da ekintza bat politikoa eta desobedientea. Baita da, igual dago beste beste zentzu politiko bat eta da komunitatea josten duen zerbait da hasi bat. Erran nahi dut, individualki hasi batzuk egin ditzakezu zure baratzen, baina nolabait esparru kolektibora joan behar zira. Bere garai bateko testu inguru batean, auzo ezberdinen arteko ugalketa kolektibo bat zen, biziki baritate gutxi, herri bakoitzan, sota kabai horrei, baratzako horietan, baratza horietan, baina nolabait antolaketa kolektibo bat zegoen, gaur egungo testu inguruan elkartzen gara, ez dakit ez, bi olurren artean, edo aleka artean, edo sare informal batzuetik tiratuz. Orduan, hori baita niretzat eta hori azaltzen da liburuan da, ez dakit, manera bat alderdi politiko hori ulertzeko. Eta bai egia da, gu komunitate bezala galdu dugu, gure hasik galdu dugu, gure ezagutza galdu dugu, baina poter ekonomikok ez dute galdu. Zen oso garbi dakate handago funtza. Gaur egun, ez dakit jende asko kontzientzia hori ikuko zuen, edo iesaldi baten ze hartuko zuen, kargadorea edo, baina oso urruti gaude baindik, kontziente izateko hasiak da garrantzia eman behar dugu, han dago gure elikadura, gure etorkizuna. Eta nik uste dut hori agroindustria oso garbi daka. Eta guk kontziente izan behar gara burujabetze izateko.